Arratsaldeon, ez ditxu naiz. Bueno, lehenik eta behin eskerrik asko Berria egunkariari, ba, Berria aretoan inizate ba martxan jarri izanagatik, eta kultura zabaltzeko egiten duen, bueno, esfortzu horrengatik eta interes horrengatik. Egilarran, bueno, pentsatzen hasi nintzenean, egoera honetarako edo momentu honetarako zein abesti aukeratu nezaken, ba, justun diskoan gehitu dugun kanta bat ezin aproposagoa dela iruditzen zait. Bakardade gosia da kantaren izena. Eta, bueno, pixkoat hitz egiten du, ba, tarteka bakarrik egoteko daukagun beharraz, ez? Bueno, beharraz eta agian egin beharko genukeen ariketa da, ez? Ez dakit, gaur egun korrika bizi gara eta 11 gauza ditugu buruan, ezin gauza guzietara ailetu eta bueno, ba tarteka horrelako ariketa bat egitea eta lasai gure barrenera begiratzeko pausa bat egin eta hori gure buruari hori eskaintzea derrigorrezkoa iruditzen zait, ez? Norbera bere buruarekin ongi sentiarazteko eta horrela gainontzekoekin ere ongi sentitzeko. Orduan, bueno, aukeratu dudan kanta horixe da, iruditzen zait egun hauetan egin dezakegun ariketa dela, eta, bueno, bertzerik gabe ja gustatzen zaizuen. Bakardade dosia. Historioen